Ni horreztako naiz, eta horrezta dago Nafarroan, iati Sarreran. Eta, Gerard, zu? Ni sortzez ez terentzu gitarra. Hori da Garazin, ez terentzu eta gero orai Uarte Garazin, iziniz, nekazaritzan ariz ganean. Eta, hola. Nola elkartu zinaten? Nola ezagutu zenuten elkar? Prestatu genuen bideo bat, egin zuen Pirineoaren erlazioak bi aldetan, iparraldek eta hegoalde, egin zuten bideo bat, nola zen kontrabando eta nola joten ziren ardiak eta hemendik Nafarrotik, Nafarroa beratik, eta relazio horiek, eta orduan sartzen ziren bideo bat, kanta bat, bideo egiteko, eta hortik entziren zebi? Behar zen Garazi eskualdetik behar zen kantari bat, eta eskotik behar zen kantari bat. Eta hola, nik Garaziko eskualdean enik alde gintzaten, eta aizkoan pentziaz pelori, ez ginuen bat elgar ezagutzen. Kantu horren bitartez dugu elgar gultzatu. Bai, txamen diren kanta bat, prestatuko menditu. Eta, prestatu ere pixka bat, eta horrela, eta hortik aurrera kontzertu batzuk, eta, ensaiatzen pixka. Gero erran behar da, kantu bat izan zela bideo hortan, eta gero irratietan pasatu zuten kantu hori. Eta jendeak gero gustukoa zuen eta berriz deitzen zuten kantu horren entzuteko, eta hola, pixka bat ezagutia izan da kantu hori, eta gu ere irratiaren bitartez, irratiari esker. Bakizu Iparragoak 20 urte betetzen ditu aurten. Iparragoa baita hori Pirineoen iparraldea eta hegoaldea erlazioak bultzatzeko, elkar ezagutzeko proiektua da, Zein dut zaizue proiektu hau? Jaia gu bezalakoa, hori da, handitzeko relazioak eta eskolarria ezagutzeko oportunitate bat, niretzako gaur da lehen eguna seguran, ezagutzen. Eta zu, agien bai. Ni uste dut dila 18 urte dola, etorri nintzen kantatzera Daniel Salvadorrekin. Eta 20. urtea da, uste dut? Dola, 18 urte dola. Baina telezondok galdegin Nikola, han besta batzutan egak usten ginuen, eta harri gantzuan behar duzi eguna etorri eta... Goizean goiz jeikiri, argia gaberi, gurera joan dituzun begarra harturi, Jaun xapeldu gazte bat jintzaukan ondotik, ean manik duen ez gurera lagunik, Nik ez doela nahi gurera lagunik, aita behan zagola salako leiotik, Aita behan zagola ez erangatik, Begarra joan zerautan besotik harturik, Gure da irenian
Elgenere gartxo, galde egin zautan ere zomat urte duzu, zomat urte duzu. Amasei, amazazpi, orain ez kompleto, zure inezkontzeko gazte segiduzu, gazte segiduzu. Etxera itzultzeko nidotan eldurra, ez jaki nola pentsa amari gezurra, amari gezurra. Neskana nahi duzu ikerako zuri, etxera etortzean zer erran amari, zer erran amari. Urtso hori bat gauaz da belana, akorazik indurik egotu naizama, egotu naizama. Dakigo nazieroztik zer erran amari, dugun pegarra pausa gaitezen liberti, gaitezen liberti. Dakigo nazieroztik zer erran amari, dugun pegarra pausa gaitezen liberti, gaitezen liberti. Listo.